baina zer da, hau! Zer demontre da, hau, baina... Nola da posible? Profesional batzuek horrelako gauzak idaztea. Benetan, zer egingo dute? Herritar xumek, benetan, ezin da onartu olakorik! Ni gaur gura besterik ez dit ematen periodikoak irakurtzeak. Eta ez albisteengatik soilik. Astakeria hauek irakurtzeagatik. Ai lagunok, hementxe zaudete, ezta? Ara, gaur ez da egongo ez zalantzarik, ez galderarik, ez WhatsAppik, ez ezer. Gaur nire kezka personal bat adierazi nahi dizuet. Batzuetan komunikabideetan ikusten ditugun astakeriak nolakoak diren azaldu nahi dizuet. Beitu, hau aurkitu dut. Batzuetan badakizu egunkaria irakurtzea negar egiteko motiboa ere badela agertzen diren albiste gogorrengatik. Baina horrelako kontuekin malkoak, negarrak eta zerreak baina ez zaizkigu irteten. Emakumeen kontrako eraso berri bat izan da Donostian. Ai ama, berri bat! Alakranak itsas lapurren eraso berri bat saihestu du Indiako ozeanoan. Eraso berri bat ez dago eraso berririk! Beste eraso bat! Edo eraso zaharrik baote. Badago eraso zaharrik? Ez da. Neskamutilok, eraso zaharrik ez badago, ezin da eraso berririk egon. Bai, hau ere erderakada da. Bai. Ara, zer dioen berriaren estilo liburuak. Berri, desegokia da beste batzuk adierazteko. Bilera berri batera deitu digu. Txarto! Beste bilera batera deitu digu. Teoria batzuen arabera, lurra berotzeak glaziazio berri bat ekarriko du. Txarto! Teoria batzuen arabera, lurra berotzeak beste glaziazio bat ekarriko dugu. Entzun duzue, ezin dugu erabili berri beste batzuk adierazteko. Zaharrik ez badago, berririk ere ez. Beraz, lagunok, kontuz gauza hauekin. Eta Martxelo Otamendiren. Kizkurrek kilimak egin diezazkizuetela. Agur?